Gureko neukena da, bakotxak bertzo banatan esatie, aukeran zelan guztetan jatzuen jai batzuetara urtetie. Eta aukeran zelan guztetan jatzuen jai batzuetatik etxeratzie. Hau da, buelta baten, gauza bat, da, bigarrenin bestie. Bat ematen azte gure badauz, bazu, libre. Sasoi baten dana jaia, dana gau pasata biba, orain kosta egiten da, asteari jartzen ginda. Pozik urteetan dotnik etxetik, botak ipinita dida, aste guztian lan egin barik eta siesta egin da. Sarri patrika beteta gogotsutxoz naertzera, gero etzara iristen egindako ametsera. Intentzioa eta egia maiz aldrebes dira zera, nirtete naiz hitza emanez gaur bitragota etxera. Pertsona egiten data, bai mamizta, bai oskolez, mentalki kontrolau gura, pizti librea odolez. Naiza adinak aurrera egin, bizitzak hainbeste toles, niri urtetea guztetan jata, bueltarik ez palegole. Kotxe bat eta furgoneta, gure etxeko paradan, furgoneta hautatzen dut, ta abitu abiadan. Antxia daukat parrandarako, ni ama naizen boladan. Furgoneta bai naiz ligatzeko, arriskurik ez daukada. Astuz uniko apunteta aitaren barriketa, biharrik espalegoles urteten gara tarteka. Gerora zelan bueltauko garen inope ez dakieta, aldala beti paparra altu eta kartera beteta. Gorkak daka adinona, aprobetxa zazu haupa, desberdina izaten da, gure oraingo burruka. Seme alabarik daukan edo nork, honen idea badauka, bezperan erten nahi izaten dut, biharamuna lotuta. Gintonik batzuk edan da gero, dantzan eginda nahikoa, lagunduta einai izaten dut,
viajea bueltakoa, aldala eskutsutik eroan, baten bat ona guapoa, ta aldala ez daitela izan, igazko jaietakoa. Lehendabiziko afarion bat, bokata bat, bizpairu edo, ta goien kalen dozena erdi bat, trago hartu eta fuego. Plateruenan dantzaren batzuk, ta atope parrandero, eta etxera albaldin bada soka muturra ta gero. Gatsa izaten da ordu horretan, pertsonak eustea tente, niri pasetan jat sentitzea, zelan bere hotzaran ete. Munduan apurtxo bat galduta, sigisagan derrepente, zuzen joan da Zaldibarrera, joan da etorri litzake. Egun sentia iristen bazaita, pasa ondoren primeran, nik furgoneta erabiltzen deta, aldagela baten eran. Galtza txuriak zapata garbik, eta txaketa aukeran, ama gau pasera bat naizela inork ez dezan antzeman. Goizeko 10 emondosku ez, egin duguna akorduan, zerbezar daua eta txix usainak goien kalen lurzoruan. Gure adinaz arduradanak ezete dauz estorbuan. Kalera arro urteten gara, bueltatu aldan modua. Gutxi erten da nastu egiten naiz, ta aitortu nahi dut hemen. Egun hoietan azaldu oizait, nik ez dakit zenbat kemen. Ta etxeratu nahi izaten dut, egun argitu baino lehen. Baina ez dakit euskila hain goiz, zergatik ateratzen den.